badago gezurra handi bat. Eta da, presio fiskala txikitu egiten dena guztiontzat, eta presio fiskal horren txikitzeak guztion hobe beharreako dana. Langileei egiten zaien presio fiskala ez da txikitu. Ez da txikitu. Eta gainera, presio fiskal, egungo fiskalidadearen arabera, langileo gara ekarpen gehiena egiten duguna. Beraz, fiskalidadea ez da bakarrikan finantziazio iturri bat izan behar. Fiskalidadeak ere badu eta bereziki eduki behar du aberastasuna birbanatzeko funtzioa. Eta hori da galdu egin dara, bi funtzio horietan galdu du. Ez du aberastasuna birbanatzen, justo gaina kontrakoa, geroz eta desoreka handiagoak egitea sortzen du, langileei aberastasunan esatik gutxien, geroz eta gutxiago ematen zaiola, baina aldiz fiskalidadearekin langileari behartzen zaio ekarpen gehiena egitea. Eta gainera, finantziazio iturri bezala, utzi egiten badiozu fiskalidadearen bidez, jaso behar duzuna jasotzeari, iruzurra egiteari, iruzurra uzten duzulako, eta gainera presio fiskalak entzen badezu irabaziei, baina bakarrik batzuen irabaziei, fiskalidadeak ez du bere funtzioa betetzen, eta jendarte honen arazo estruktural bat daukagu, ez? Beraz, eduritzen zaigu progresibidadea berreskuratu egin behar dela justizia sozialan arrazoituta.